Bizkai Irratia, bizkaieraz bizi. Eusko Ikaskuntza Erakundeak Euskal Herriaren nortasunari lotutako ikerketan lanak bultzatzen dauz, arlo asko jorratzen dauz, zientzia, kulturea, soziala edota politikoa besteak beste. Erakunderen 102 urteko ibilbidean lehenengoz emakume bat da lehendakaria. Ana Urkiza idazle eta itzultzaileak Iñaki Dorronsoro ordezkatzen dau, hemendik aurrera Eusko Ikaskuntzako lehendakari karguan. Ana Urkiza, egunon. Bai, egunon. Eta zorionak. Bueno, eskerrik asko. Zelakoak izan dira lehenengo egunak karguan? Bete-beteak. Esan dezaket, aste bete pasatzen danean, iruditzen zaidala, hilabete pasatu dela. Medioi erantzuten eta dei, zoriora gurak alde batetik, baina bestetik, bilera deiak eskatzen ari direlako, eragile askotarikoak, eta, gozatzea da, baina, agenda bete-betea. Asko aldatu da, zure egunerokoa, presidente kargu hartu dozunetik? Ez lan egiteko moduari dagokionean, hau da, aldez aurretik ere, bai kontseilu errektorean, lanean arituak ginen, eta gainera, 4 urteroko berrirako prestatutako dokumentua ere, lantalde zabal batekin eginda azkenengo hilabetetan, eta orduan, lan erritmoa hartuta geneukala esan dezakegu, baina bai egia da, lehen esan dudan bezalaxe, medioi dagokienean, eta gero, agenda kontuak dagokienean, hor bai saltotxo bat edo jauzi bat somatu dudala. Lehendakari karguan, lehenengo emakume bat, eta ganera, inoiz izan dauan lehendakaririk gaztena. Datu honek, ze garrantzia daukie? Nik erlatibizatu egingo nuke, ezta? Emakumea izatearena, nik uste dut Eusko Ikaskuntza gaur egunean erakunde gaurkoa eta modernoa da, eta gaurko gure gizartearen ispilu den neurrian oso normala iruditzen zait, momentu honetan emakumezko bat izatea lehendakarian. Adinari dagokionean ere, izan dezake bere markatsua, aktiboan dagoen pertsona batengan pentsatu izanagatik, ezta? Zeren eta ez behintzat aurrekoek okerrago indutelako ez da besterik ere, baina, aktiboan dagoenak badirudi, bazakit harremanetarako eukidezakela alako, kudeaketarekin behar bada, harreman estuagoa eta barrez. Orduan, eta gero bai egia da baitaren, eukidezakela pixka bat konbokatoria deialdia egiterakoan, batez ere igual gu baino gazteagoak direnen ganako hurbiltzeko erraztasun bat. Nik hor gauzatuko nuke gazte izatearen eta emakumea izatearen garrantzia besterik gabe. Eta lehendakari Barrilez, ze ekarpen egin gura dutzazu Eusko Ikaskuntzari? Helburu nagusi bezalaxe jarrita daukaguna da Eusko Ikaskuntza nahi degula bai Euskal Herriko gizartean eta erakunden artean herri estrategien garapenerako erakunde erreferentziazko gotzat edo bezala jartzea. Hori da helburu nagusia. Eta hortarako, zehaztu dugu lau lanlerro nagusi, eta lau lanlerro horiek lantzen arituko gara urrengo 4 urteetan. Nire ekarpen nagusia izango da, adostutako programa hori aurrera eramatea, baina aurrera eramatea lantaldeari ahotsa emanez, eta lanlerro horiek lan egiteko gurekin batera arituko diren bestelako eragile, erakunde publiko, norbanako aditu, hau da, agente guztiekin harremanetan jartzea eta horiei balioa ematea eta erakartzea. Lau lanlerro edo lau lehentasun nabarmenduzuz, Ana, zeintzuk izango litzateke zen lanlerro horrek? Begira, lehenbiziko lanlerroa izango litzateke agenda markatzearena edo agenda propioa izatearena, ez da? Kongresuan, mendeurreneko kongresuan oinatin aurkeztu zen liburu zuria eta liburu zurian lan egiteko pila bat lerro zabaldu ziren, ez da, eta horiek danak 4 urtean ezin dira egin, noski. Orduan hortik eta kontuan hartuta, gaur egunean bizi dugun egoera berezi hau kontuan hartuta, gizartearen egoera eta premiak ere aldatzen doazela,
egin duguna da liburu zuri horretatik 4 gai nagusi lehenetsi. Orduan, lau gai hoien hasiko gara lanian. Orduan, lehenbizikoa da hori, agenda propio izatea eta hori markatuta izatea. Bigarren lanlerroa da egitasmoen kudeaketan sakontzea. Hau da, egitasmo bidez egiten ditu Eusko Ikaskuntzak bere ekarpen nagusiak edo behinena, ez da? Zenbat eta egitasmo horiek bikainagoak diren, are eta baliotsuagoa da gure ekarpena. Orduan, horren bikaintasun neurria mantendu eta hobetu behar da alden neurri guztietan, eta gero baita ere pixka bat orain arte ikerketara, batez ere ikerketara mugatuta egondan erakunde bat izatetik, ikerketa fase horren aurretik dagoen behak eta funtzioa nahi dugu indartu, eta baita ere ondotik datorren bai esperimentazio eta bai sozializazio funtzioa. Orduan, hau puntu oso garrantzitsua da, hain zuzen ere, bigarren lanlerro honetan egitasmoen kudeaketaren sakontze horretan oinarritua. Hirugarren lanlerroa litzateke momentu honetan ere gure indargunea dela esan genezaken zerbait, baina sekula ez dena nahikoa. Eta da hain zuzen ere, harreman sarea areta gehiago zabaltzea eta aliantzak egiten jarraitzea Eusko Ikaskuntzarekin batera lanean aritu behar duten askotariko guzti horiekin, ezta? Eta azkena edo laugarren lanlerroa ere naiz eta gure indargunea den, hor ere beti dago zer egina, eta da lurraldetasuna indartzea. Hau da, lurralde guztietan dago gure erakundea, eta hoietako ordezkariekin kontatzeaz gain, egitasmoak egin behar direnean, egitasmo hoien aplikazioa ere lurralde guztiak kontutan hartuta egitea eta sustatzea da laugarren lanlerroaren helburu nagusia. Behar da hori izen liteke erakundearen bereizgarrietako bat, Eusko Ikaskuntza Euskal Lurralde guztietan dagoela presente, baina ze beste bereizgarri nabarmenduko zeunkez? Bereizgarriak horrek igual erraza didat, igual haua zabalduko zait, baina barkatuko jazu. Nik uste dut markarekin hasiko nintzateke, eta marka oso indartsua daukagu, eta bai herritarrengandik eta bai erakunde publikoengandik balako legitimitate zabal baten jabe edo izena daukagula esango nuke. Gero bestetik, ezaugarren artean dago maila akademiko zientifiko handiko eta kalitatea handiko proiektuak edo egitasmoak burutzen ditugula. Eta gainera, jarrita daukagun lan sistema edo lan sistema dela eta kontrastatuak ateratzen direla emaitza horiek edo egiten ditugun proposamenak. Iker metodologiak ere, alde neurri emaitzat, daudenik eta aurreratuenak aplikatzen saiatzen gara eta hor aritzen gara. Gero, herri ikuspegia lantzen dugu, lehen aipatu dugun bezalaxe, Euskal Lurralde guztiak kontuan hartuta, eta baita ere, aipatu dugun bezalaxe, harreman sare zabala dugu baita ere, lankidetzan aritzeko eta aniztasuna bermatuz, eta oinarrizkoena dana, esango nuke dala bazkiden eta lanera hurbiltzen den jendearen konpromiso maila oso altua. Hoiek esango nituzke direla ezaugarri behinenak. Eta burutzen edo gauzatzen dozu esan proiektu horrek herritarrengana heltzen dira? Bai, hor badago hor ere zer landua. Egia da, egiten diren egitasmo guztiek daukatela sozializatzeko puntu edo kanal edo abiaburu bat, ez? Eta normalean, edo kongresuak, edo seminarioak, edo jardunaldiak, eta abar egiten dira. Prentsa bidez ere ematen da normalian burututako egitasmo bakoitzari dagokion emaitzen berri eta bar. Hala ere, badakigu, jardunaldietara ez dela gizarte osoa zen, edo ez dela, edo partaide izateko ez dela aukera bera, eta orduan, lehen aipatu dudan egitasmoak burutzeko fase horietan, azkena da sozializazioarena, eta hor bai badaukagu, oraindik lan gehiago egiteko aukera eta modua. Eta hor kontutan izan behar dugu ez bakarrik komunikazioaren ikuspegitik, baizik eta Eusko Ikaskuntzaren beste helburutako bat da, edo helburun artean beste bat ere bada, gizartearen ahalduntzearena, ez da. Eta orduan, sozializazio fase horretan bai, indartu behar dugula ahalduntze prozesu edo eta helburu hori ere. Hau da, egiten ditugun egitasmoak edo eta bidean zehar
jasotzen goazen ezagutza edo kompetentziak hoiek herritarrengana ere edo gizarteari hurbilarazi eta bueno, almen hori beraiengana helarazten saiatu behar gara. Eta hortarako lehen aipatu dudan esperimentazio fase hori indartu beharran gaude. Hain zuzen ere, hor parte hartuko duten baita ere herritarren gandik hasi eta erakunde publikoen arterainoko jende guzti horrek jaso dezakelako esperimentazio fase horretan aipatzen ari garen pixka bat alduntze prozesu edo metodologia horiek. Erakunderen balio erantzitaz ben galdetu gura dutzu guana, zeintzuk dira eusko ikaskuntzaren balio erantziak? Bueno, uste dut balio erantzia dela emaitzak alde batera utzita, hori da balio nagusitzat esan genezakena, ez da? Baina balio erantzia izango litzateke hain zuzen diren parte hartze zabala edo irekia eskaintzea, aniztasuna bermatzea, hau da ideia ezagutza eta ikuspegi ezberdinetako jendeak bai aditu, bai erakunde parte hartzeko aukera zabaltzen dugu, eta gero erabiltzen diren metodologiak ere aurreratuak direla, eta lankidetzan aritzeko plaza edo foro bat dela eusko ikaskuntza. Nik uste dut, hoiek, noski lehen aipatu dugun bezalaxe, lurraldetasuna kontuan hartuta ez. Nik uste dut gaur egunean oso beharrezkoa dela foro irekiak eta hausnarketarako bide emango duten foroiek, eta gurean, eusko ikaskuntzan nik uste dut zabalera hori ematen dela, eta ere gehiago esango nuke, jendeak oso gustora lan egiten duela foro zabaloietan. Amaitu aurretik, zure aurrekoaz, Iñaki Dorronsoroz, zer nabarmenduko zenduke, Ana? Bueno, segurazki motz geldituko naiz eta barkatuko dit, berak, Baina nik uste dut Iñaki Dorronsorok azkenengo bere 8 urteko legealdian izugarrizko lana egin duela, eta izugarrizkoa da, eta horren emaitza izan da kongresu, edo emaitza bezalaxe, erakutsi dezakegu kongresuaren, Mendeurrenaren kongresuan egindako lana eta han erakutsitako emaitzak, ez da. Nik uste dut, hain zuzen ere, orain hurrengo 4 urtekoetan, momentu honetako, gaurko Kontseilu Errektoreak aurrera eramango duen programa, Iñakik hasitakoaren jarraipena dela, Eta horrekin uste dut badan esaten dudala, hau da, mende berriari era berritu baten hasiera eman dio Iñakik eusko ikaskuntzari. Eta uste dut hori iaia dena dela. Hau da, Mendeurrenarekin batera, eusko ikaskuntza asko esatea da, hola esan da, eta gainera batzutan hitzak hartzen ditugu bakarrik, eta ez nuke horretan gelditu nahi, baina esango nuke eusko ikaskuntza berri bat jarri dula abian Iñaki Dorronsorok. Eta azken kontutxu bat, kargu barri honek idazteko denporea itziko dutzu? Bueno, nik uste dut idazteko denbora oso gutxi utziko didala, baina etorkizunean idazteko gaiak tiraderan sartzen joango naizela, orduan, pixka bat biharko utziko dugu lan hori. Bana Urkiza, Eusko Ikaskuntzako lehendakari barria, eskerrik asko guren izateagatik eta zuberterik onena ibilbide barri honetan. Eskerrik asko zuei, laster arte.